bat, bi, iru, lau. Gaur ikusezin eta di abiatuko dugu mundu berria. Sortzen elkarren gana urbiltzen zein geroa zugan marrasten, sortzen bakardadea isolatzen. zen garaizaiak sortzaientzat, kulturaren alderdi guztientzat. Intzen ari bada gururtzi muga, bukargituko dugu zizan duda. Usur bilgoin ordekotza, arte zume eta talaboa. Haien isla gure parorraiz gura edatz, haien bazterretan ardoztagun arnaz. Jo! Hausnarketa egiteko egun alpasata, du ere kulturatik elikatu azara. Bakardadearen aurkako txertorik onena, grisa bada nagusi, kolore estatu dezagun egun sentia. Bakardadea isolatzen.